irudi honetan daukagu bonbon hau. Zergatikan ikusten dugu bonbona? Islatu egiten delako. Zer islatzen da? Argi iturritikan datorren argia. Naturala edo artifiziala. Islatu egiten da, eta guk bonbona ikusten dugu, islatu egiten delako. Agian zerbait xurgatu egin du, eta xurgatuko zuen ba parte bat. Zer ez du xurgatu? Ba kolore laranja. Ba kolore laranja guk ikusi egin dugu. Orduan, kolore laranja desde luego ez du xurgatu. Ba guk kolore laranja ikusi egiten diogulako objektori. Beste guztia, beste kolore guztiak edo beste argi guztiak ba xurgatu egingo zituen ba bonbona horrek. Baina klabea da islapena, islatzen dena ikusten dugu. Askotan, argi iturriak dira difusoak. Eta difuso balin badira argi iturriak, islapena ere difusoa da. Orduan, argi iturria difuso balin bada, argi iturria difuso balin bada, norabide guzti, modu zuzenean norabide ezberdinetara edatu egingo da, difuso dalako, berez argi izpi bat zuzen eratzen da, baina argi izpi asko balin badaude eta kasu honetan argi iturria difuso balin bada, horrelako egoera bat eduki dezakegu eta orduan ba, toki ezberdinetatikan, ba, hemendik eta toki guztietatikan hemendik eta hemendik guk ikus dezakegu objektu hori, ba, liburu hau. Eta askotan islapena ere difusoa da. Askotan horriaren azalera ere latza delako. Orain askotan garrantzitsua da liburuaren horriak xurgatzea. Guk gure begia ez deslumbratzeko, gure begia oso sentikorra da eta argi asko begietara iristea oso kaltegarria da. Orduan askotan horrien azala ba latza izatea garrantzitsua da. Horan, objektuak eta bere formak hauteman ditzakegu objektuaren azalean gertatzen den islapenari esker. Eta askotan islapena difusua izaten da. Zer da argia? Galdera komplikatua. Galdera komplikatua. Argia da guk pertsibitzen dugun zerbait. Guk sentitu, guk pertsibitu egiten dugun zerbait argia. Eta argiaren bitartez gorputzak ikusi egiten ditugu. Hau da, gorputzak ikuskor bihurtu egiten dira argiari esker. Argirik gabe ez genuke zer ikusiko. Horren, argiari esker guk ikusten ditugu inguruko objektuak, gure begiaren bitartez edo gure pertsepzio organoren bitartez, ikusmen sentimentuaren bitartez, eta argia da erradiazio elektromagnetikoa. Eta da nola bait gauza bat sinistu egin behar dezutena. Zeren, guk ez dugu ikusten zer den erradiazio elektromagnetikoa eta zer ez dena. Horan da, argia da, erradiazio magnetikoaren, erradiazio magnetiko guzti, erradiazio magnetiko asko daude, eta horan batzuk, erradiazio elektromagnetiko batzuk dira argian sartuko liratekenak. Orduan hori da pixka bat, ba, definizioa. Argia azken finean zer da? Erradiazio elektromagnetikoa. Perzibitzen duguna, horri esker, eta objektuetan gertatzen den islapenari esker, ikustezinak diren, ikustezina dena, ikuskor bihurtu egiten dena. Orduan, ikuskor bihurtu egiten dira argieri esker. Objektuak argieri esker ikusi egiten ditugu. Argieri esker objektuak ikusi egiten ditugu. Eta entitate bezala argia da erradiazio elektromagnetikoa, eta hau da pixka bat sinistu beharko dezutena. Nik ere sinistu egiten dut, hori dela argia. Ez da erraza argia definitzea. Argia da espektro elektromagnetikoaren atal bat. Espektro elektromagnetikoa da, eta hitza hor azaltzen da espektro. Espektroa da fantasma bat, ikusten ez den zerbait. Baina noizbait ikusi dezakegu, orduan zati bat ikusi dezakegu, orduan argia da ikusten duguna. Badaude espektro elektromagnetikoan edo erradiazio elektromagnetikoetan badauzkagu irrati uinak ez ditugu ikusten,
mikro uhin labetikan ez dugu guk ikusten mikro uhin erradiazioa, bombilla bat pizten da, baina da argia, ez mikro uhina. X izpiak ez ditugu ikusten, orduan, badaude erradiazio elektromagnetiko batzuk, ikusten ez ditugunak. Baina beste batzuk ikusten ditugunak, eta horren ikusten duguna da argia. Giza begiak hauteman dezakeena, pertsibitu dezakeena. Eta baita ere argian Einsteinek esan zuen fotoiez osatuta dagoela. Orain fotoiak dira partikulatxo batzuk masarik gabe, ez daukate masarik, baina askotan argia dauka partikularen portaera, eta orain fotoiez osatuta dagoela. Orain askotan argiak ditula bi osagai. Bata, uhin elektromagnetikoa, erradiazio elektromagnetikoa, uhin elektromagnetikoa, espektro elektromagnetikoaren zatitxo bat, eta fotoiez osatuta dagoela. Orduan, pixka bat hau da argiaren parte komplexua. Historikoki egon zen eztabaida bat, partikula osatuta ote zegoen edo uhina ote zen. Orduan, gaur egun esaten da argia biak dauzkala. Eta daukala argiak ikuspegi bikoitza. Uhin ikuspegia eta partikula ikuspegia. Partikula ikuspegia masarik gabeko fotoiekin, ez dauka masarik. Argia gizakiak sortu dezake, argia eguzkiak sortu dezake, edo animaliek sortu egiten dute, eta dauzkagu argi iturriak. Eta guk bakarrikan ikuskorra ikusi egiten dugu. Badaudelako beste erradiazio batzuk ikusten ez ditugunak. Irrati, mikrouin, kisizpiak, badaude beste batzuk ikusi, ikusi egiten ditugunak. Aurrezagutza batzuk, edapenari buruz, askotan ikasleek pentsatzen dute, lehen hezkuntzako ikasleek argia ez dela edatzen, argia non nahi eta noiz nahi dagoela. Eta gero norabideari buruz, norabidea kostatu egiten zaie ikasleei ulertzea. Orduan, alde batetik, argiak norabide zuzena egiten du. Laser bat, hola, lerro zuzen-zuzen bat, laser bat, zuzen-zuzena. Linterna bat, eguzkia, izpi sorta bat. Beraz, guk euki ditzakegu, izpi sorta bat, euki dezakegu, eta guk euki dezakegu laserra. Argiak edatzen denean, lerro zuzena jarraitu egiten du. Bai difusoa denean, kaskotan linternak, kasu honetan ez da oso difuso, baina linterna edo bombilla batzuk modu difusoan edatu egiten dute argia. Horren, modu difusoan edo modu zuzenean. Laserrak zuzen-zuzen edatzen du. Eta gero hemen linternak mota askotakoak daude. Kaskotan oso difusoa. Askotan argi izpi bat, argiak fotoiak edo argi partikulatxoiek zuzen-zuzen egiten dutena, eta beste batzuetan argi fotoi askok bide zuzen asko jarraitzen dutela, daukagu argi sorta bat, izpi asko osatutakoa eta izpi bakarra edo izpi asko. Normalean guk errealitatean argi sorta da daukaguna. Bueno, hau saltatu egingo dugu. Esan dizuet, fotoia eta erradiazio elektromagnetikoa. Saltatu egingo dugu, zeren pixka bat komplexuagoa da, eta ez da lehen hezkuntzan landu behar den eduki bat. Eta pasatuko gara, jarraituko dugu edapenarekin. Lehen esan dugu, argia edatu egiten da. Eta argia edatu egiten da, lerro zuzena jarraituz. Ze gertatzen da argia eta objektuen artean hemen daukazute giltza bat. Giltza da objektu bat. Giltza honetara, objektu honetara, argia iristen da. Argi izpi asko iritsi egiten dira. Giltza honek zer egiten du? Argi izpi hauek xurgatu egiten ditu. Eta argia ez da pasatzen. Horan, argi izpi batzuk, ez dute elkarrekin egiten giltzarekin eta pasa egiten dira argi izpi batzuk.
eta beste argi izpilatuk, ba, txoke, talka egiten dute giltzarekin eta ez dira pasatzen. Pasatzen badira, txurila, argila daukagu hemen, kolore txurilarekin. Argila pasatzen ez balin bada, eratzen dena da itzala. Orduan hemen, argila pasatzen ez danean, eta argila ez daukagunean, esaten da itzala daukagula. Eta itzalak zer ikusia dauka, nun dagoen argi iturria, eta objektua nolakoa den. Osa, ez bakarrian objektua, segun eta argien nun dagoen, itzala hau aldatu daiteke. Segun eta argi iturrian nun dagoen. Itzala hitzak esaten du silueta. Itzala hitza da silueta. Ba, objektuaren silueta. Baina, bueno, ikusten dezute hemen giltza daukala silueta bat, eta hemen, bueno, antzeko zerbait, ba, segun eta nola dagoen kokatuta objektua, eta segun eta argi iturrian nun dagoen, ba, bueno, itzala izan daiteke modu batetako edo beste. Ba, argi iturriarekin zer ikusia dauka, eta objektuarekin zer ikusia dauka. Horren, hemen klabea da elkarrekintza. Argia eta objektuen artean, elkarrekintza daukagula. Objektua bizigabea balin bada, ba, xurgapena, errefrakzioa, islapena. Biziduna balin bada, ba, perzertzioa, pertzibitu egiten du. Orduan, elkarrekintzak gertatu egiten dira argia eta objektuen artean. Kasu honetan, bizigabea da. Giltza bat. Eta eratzen dena, hau da, zona bat argiarekin dago, beste argiri gabe, eratzen dena da itzala. Hemen daukazute iturri difuso bat, argia, txurila, argia, txurila, toki guztietara, baina argi izpi batzuk ezin dute pasa. Arkatz honetatik argi izpi batzuk ezin dute pasa. Batzu pasa egiten dira eta argia daukagu. Eta zona bat beltza gelditzen da argirik gabe. Beltza da argi falta daukagunean, argi txurilaren falta daukagunean, argi txurilaren komplementarioa da beltza. Orduan, itzalak, kasu honetan, beltzak dira. Lehen egin dizuet sailkapena. Errefrakzioa gertatzen da, gardena danean. Hemen errefrakzioa gertatzen da. Errefrakzioa. Hemen daukagu objektu opakoa. Objektu opakoak ez du argia pasatzen uzten, islatzen dena ez da pasatzen. Hemen islatzen den guztia pasa egiten da gardenetikan. Opakotikan ez da pasatzen. Baina batzu dira translucidoak. Parte bat pasatzen da, beste parte bat ez da pasatzen. Guk ez dugu ondo ikusten objektuaren ez dagoak ez ditugu ondo ikusten batzuk xurgatu egiten dituelako. Hor hemen dena xurgatu egiten du, bintza parte honetan xurgatu egiten du, hemen ez du xurgatzen, gardena da, eta hemen translucidoa da. Orduan, lausoa dela esaten da translucidoaren kasuan. Bueno, hau ere pasa egingo dugu. Ez du pena merezi objektu, bueno, askotan argia iristen da, xurgapena gertatzen da. Orduan, ulertu ezazue parte hau xurgapena dela. Izan daiteke amorfoa ez kristalinoa edo kristalinoa. Hemen kasuistika asko egon daiteke. Horan, kasu batzuetan argi uina xurgatu egiten da, eta beste kasu batzuetan baiz da xurgatzen, eta pasa egiten da. Eta orduan, objektu batzu dira opakoak, hauek izango lirateke opakoak, hauek opakoak izango lirateke, eta beste batzuek izango lirateke gardenak. Eta hauek gardenak izango lirateke. Beraz, dauzkagu gardenak, eta dauzkagu opakoak. Zin maz, eta zue... Eta testu liburuetan, berdin ikusiko alitzateke itzala argia ezpaliz lerro zuzenean transmitutuko. Bueno, hemen oso hipotesi argia ez transmititzea. Galdera hau ez dago oso ondo erredaktatuta eta gaina absurdo, bada, bueno, nik. Egia esan da, ba, nuke, enioke galdero nik kasu gehiagirik egingo. Importanteena da, argi iturria daukagula, argia, hemen badagoela argia, islapena ikusten dugu, eta gero hemen itzala daukagula. Eta punto. Izpi guztiak norantzko berdinerantz, depende argi iturria, difuso balin bada, ba, egon daitezke norantza ezberdinak, difuso balin bada.
Orduan kontutan eduki behar dugu zein den argiturria. Beraz kontuz, zein den argiturria. Eta argiturria dauka intentsitatea, ala ez. Intentsitatea galtzen doa distantzia egin ala, depende. Ez badago xurgapenik, ba, jarraituko du. Xurgapena balin badako, xurgapena gertuko da orduan, xurgapenaren arabera. Xurgapenaren arabera. Xurgapena balin badago, gal, argi intentsitatea xurgatu ingo da. Ez badago xurgapenik, argia jarraituko du. Eguzkia iritsi egiten zego, klaro, eske, bide horretan ez dago xurgapenik, edo oso xurgapen gutxi dago. Ez badago xurgapenik, edo oso oso gutxi balen badago, ba, bueno, argiaren kantitate handi bat iristen zaigu, edo ilargikoa. Vale. Atmosferan ez balen badago xurgapen handi egirik. Orain, argiak balin badauka xurgapena, orduan, orduan, intentsitatea galdu, bueno, argia dauka bere intentsitatea, eta, bueno, bere intentsitatea, ba, xurgatu daiteke. Osa, argiarekin beti kontutan izan, hiru fenomeno dela. Hau saltatu ingo dugu, eta jarraituko dugu itzalekin. Guk daukagu argi iturria, guk daukagu objektua, eta guk daukagu itzala. Itzal gunea beltza, eta gero egoten dira gune batzuk, penumbra guneak, edo ilunantza guneak deitzen direnak. Orduan, perekin daukazute penumbra, pe penumbra, i itzala. Orduan, galdera planteatzen dizuedana da, eta zergatikan eratzen da penumbra? Bueno, horretarako, kontutan eduki behar dugu argi iturria, kontutan eduki behar dugu objektua, eta kontutan eduki behar dugu itzala eratzen den ba pantaila. Bale, pantaila gozen irudikatzera horrela. Hau da pantaila ikusteko itzala nolakoa den eta nola eratzen den penumbra. Bale.